Koloretsu eta dantzagarri dator musika zuzenean telebistaren atal berri hau. Donostian egin dugu hitzordua Izaro abeslariarekin Eason disko berria besapean. Donostia bera izan da disko honen ardatz nagusia, eta Urgul mendiko paraje ederrean solastu gara berarekin luze eta zabal. Erritmoz aldatu eta bigarren erreportajean Koban taldea ezagutuko dugu. Musikalkia ize fresko ekarri dute, elektronika, trikia eta hots jokoekin dantza egiteko musika ekarriz gurera. Izaro Andres musikariarekin egin dut hitzordua Donostian, Eason disko berria gertutik ezagutzeko. Bere estudioko bigarren emaitzak Donostia du oinarri, eta bertan bizitakoak Islandia izan dute kantuetan. Urgul mendiko polborinean egin dugu hitzordua, eta paraje eder horretan kontatu dizkigu bere musika bidearen nondik norakoak. Arratsaldean Izaro? Arratsaldean. Hemen geratu gora Donostin Urgul mendiko polborinean, non bestela disko honetaz hitz egiteko, ez? Bai, leku oso aproposa. Eason izeneko diskoa kaleratu berri duzu, non iturburua Donostin izandako esperientzia o Donostitik abiatzen da, disko honetan zehar aipatzen dira hainbat kantuetan Donostia bera aipatzen da, eta bestalde batetik Donostik berak eman dizuna zuri. Bai, eta usteot, gerora konturatu nazela disko zuei jaukin emanien prest edo kantadanak entzuten, zala osorik osotasun baten Donostintzako. Ez dakit Donostintzako berantzako edo ni zenantzako Donostin, gu bizi ginen lau bizkaitar Donostin, Easo kaletik gertu, eta esperientzia oso diferentik bizi zen gendu zen pixu horretan, bihurtu zen pixkat fuerte bat, guretzako, eta konturatu naz gerora, horren omenaldi txiki bat dela, gauza oso gogorrak bizi zen gendu zelako bebai, eta horrek indartu gintun, Bizkaitik urrun, gure paraisu horretan. Gero sartuko gara sakonki diskoa, baina egin dezagun pixkatatzera, uste jende gehienak ezagutu zintuela diskoarekin, dela 3 urteko lan bat, eta esan daiteke diskorik kaleratu zenetik gaur egun arte, abiada bizian pasadala, baina gaur bidean gauza asko dituzula, ez? Bai, emoten dau 1000 urte pasau diela, ordutik, 2016 horretatik 1000 urte pasau diela. Oin begiratzen dut atzera eta ezin dut ulertu, ondinok pasau dana zelan pasau zen, zer izen zen lehengo, zelan amaitu dugun gauzen lekuen, eta pilo bat ikasi dut, pilo bat hasinaz persona moduen, eta guztiot, sorte duen prozesu bat izen dela, ez dela izen bereziki gogorra, gerora, etorri die gauza gogorra hauak, ja behin hasten zarenien musikan errealidadea ulertzen, baina hasiera hori, batien ez dakit, denbora geratu zen, eta pilo bat gauza pasau ziren bitartean. Ez dakit, behin ura egon zela bizirik. Diskoa jende askorentzako sekulako sorpresa izan zen, haize freskoa ekarri zenuen, neska gazte bat, kriston ahotsarekin eta nahiko berritzaile egiten gurean, dena koktelera hortan sartuta, kriston buma izan zuen, eta gero mantendu duzu hor gainean, eta iritsi zara Eason diskoraino. Atzera begira, diskoari begira, ze Izaro ikusten duzu hor?
ikusten dut izaro beldurtu bat, entzuten dutenien agotza batez be, sentitzen dut bildurtuten hauela. Ez bildurtute, pixkat, katu txiki bat izango balitz moduen danari hainke egiten, nahiz eta igual hori gauza hori ona izen horri bebai arrastaka egiten. Ikustenaz, fresko ikustenaz, bai ikustenaz, oso berri edo oso ez dakit, Virginia esango nuke musika zentzu horretan, eta ikusten dut magia hori, bai ikusten dut argi hori, Easonen apaldudan argi hori pixka bat, ez? Eta uste dut topa gotela pixkat, leku hori nun omen neuen oso zer datorren hemen danien, dana da hain barrix eta dana dator hain haundi, ez? Ni nintzen antzako orduen, eta holan ikustenaz. Gauza bat ez neban hain omen, eta bai indutena Easonen da, disfrutau. Omen dana zan hain, enek izen diskoa datara nahi nebanik bez. Bapatien etorri zan, sortu zan eta izen zan. Omekin, Easonekin bai, nahi neban disko batein, nahi neban banda hori mantendu, nahi neba zen eta banek izen nahi neba zela gauza asko. Eta orduen bai izen da, kontzientia haua pixkat lasaiz hauan nire aldetik, disfrutau dut pilo bat, divertidunaz, omen oso urduri egon nintzen denbora guztixen, eta Easonen divertidunaz, eta beste dut nabaritzen dela, aspektu askotan, lagadot banda sartzen nabarmen gehixau omen baino, momentu horretan holan sentitzen nebalako, igual botako ditut beste disko baten urrun hau, baina bai momentuz sentidu neban holan, marea oso altu baten eta gustora egona. Diskoa esan daiteke musikalki oso anitza dela, territorio ezberdin batzuetan murgiltzen zara, badago hilo konduktor bat, non kantu guztia lotuta joan daitezken ere, baina bakoitzak badu bere nortasuna. Esan daiteke izaro asko daudela izaro baten barnean. Bai, hori polite da guztu jata. Jentik esaten dago, ondino topau biherdo dela nire estilo, ez? Konturatunaz, ez. Hori be estilo bat dela, berez aukitzie desberdintasunak kantetan, ez? Gu ez gara inoiz persona berdinek gure egunerokotasunien egunero leku diferentetan, ez gara beti persona bat. Eta orduan uste dut badala hori bai, nire realidadearen isla bat, ez? Momentu batzutan banaz musika mota bat, beste batzutan az beste musika mota bat, eta uste dut ez dut dela nahi horri aterik itxi bez. Hizkuntzak izan da zure musikabidean asko aipatu den afera bat, hizkuntza ezberdinak erabiltzearen asuntoa, badakit askotan justifikatu da nitza, baina bai azaldu behar izan zela esplikatu nola ulertzen duzun, ez duke hizkuntza bakoitza zure musika territorio honetan, ez? Honako nire hiru erabilituzu, euskara musiki, gaztelera eta ingelera, eta galdera ere hortik esango dizun nik. Zer ematen dizu hizkuntza bakoitzak diskonetako kantuetan? Niretzako da modu bat idazteko, uste alderrebesko bide bat dela. Ez dela zer emoten dozten hizkuntzak, dator doinu bat edo dator hitz joko bat eta horrek ja ekartzen dozte hizkuntza bat. Ez da aukeratzen dudan zer nik kontzienteki ez behintzet. Euskerak emoten doztena da, nire ustez oso hizkuntza poetikoa da. Gauza batzutan oso ederra da, idazteko, oso literatura ederra, einalda berarekin oso poesia ederra alda berarekin nik uste dut. Eta emoten dozten niri gardentasun bat nire ama hizkuntza delako eta barru-barrutik kontabaldoten zehozer delako. Gaztelanian nire ustez da hizkuntza bat oso polite. Einalda bena edozer dana oso mediokre, super basiko, banal, zehozer oso banala dana, aldabena bihurtu, zozer marabilloso, ez? Eta hori iruditzen da talentu bat izateko kantautore baten hizkuntza adibidez, uste dut badala. Kontatzeko modua oso dalako, ez dakit, reala. Eta ingelesan niretzako da melodikoa, totalmente. Abesteko errezena, bokalizatzeko errezena, aizie kontrolatzeko errezena, dantza egiten dauz, aldixek laburrek die eta gauza asko zen aldozu oso modu laburrien, eta orduen bakoitza heltzen da biherdaen momentuen eta bakoitzak eruten nau bide batetik eta uste dut emaitza hortik datorrela. Ederki, hitzak beraz, begiratzen zaitu pixka bat hitz bakoitzan ze hizkuntzara begiratu horrik ikusten duzu igual norabideaz hitzak erabekitzen duela. Bai, edo sonoridade batek, adibidez ez dakit, kollarak idatzen ebanien omerako kollarak oso hitz polita iruditzen jatan kontau nahi naben horretarako, kutsaraz adibidez ez.
orduen kollarak horrekin geratzen az, eta hori datost eta hor noi, ez? Edo tu eskala de grises esaldi moduen gauzatuk ezin die itzuli, literalki, hizkuntzatetik bestera. Orduen bakoitzak emoten dutzu adar bat, bide bat. Adibidez, nahiko nuke jakin frantsesa, nahiko nuke. Melodikoki gustoko dotelako, ez dakit zer. Horra begira ikusiko da eskatzen duen, ez? Bai. Diskoa Gaztain estudioetan grabatzen duzuen, Einaut Gaztainagarekin, eta diskoan bi kolaborazio daude, importanteak, bibolina eta trompetan, baina hotxetan, berez, ez duzu inongo kolaborazio bilatu. Ez. Uste du hain nabilela, gutxika urtetzen, lehengo disko horretan nintzen ni eta enaban beste inor zer nahi. Bigarrenetan lagadot jendie sartzen, baina momentuz nire abotzera ni animaunaz autokoro batzuk egitera, baina jazta, lagadotor, eta akaso etorkizunerako bilatuko zer sentitzen azeroso, adibidez, hori hankapuntetanen bai Mikel sartzen edo holako gauza batzuk egiten, baina diskoan osotasun horretan ondino nabil hankapuntetan. Zu ordea, askotan kolaboratu izan duzu beste hainbat artistekin, Mikel Urdangaриnekin, Loutopitekin, Keurekin, eta beste hainbat, Gartigu tartean, agian zure kolaborazio ezagunena. Nola hartzen duzu kolaborazio horiek? Posik, gonbidapena beti hartzen duzu posik, gero heltzen da puntu bat gonbidapenak asko diela, eta eset esaten ikasi behar dozule, oso txarrenaz eset esaten, batez beha itzakirik barik, ez dut nahi utz batekin enaz sentitzen eroso eta sentidu beharko nintzen, danok nik uste dut, baina horretan banabil lan zen, gero onartu dituten kolaborazio horrek, uste dut badiela niretzako bai diversiño puntu bat, nire burua tanteatzeko puntu bat, norarte helduan nazen, ni igual nire kabuz joangoen nazen leku batera, ez? Keu izen zen lehena, gonbidatu ninen kolaborazio baterako, eta beti eskertuko hotzat banigan sinistu izen hori. Eta uste dut oso kolaborazio polit bat geratu zela, nik Kaliforniatik grabaune bana. Eta ez dakit adibidez Gatibukin sentidu nintzen, oso nire lekutik aterata eta gozatzen, ez? Ez dakit, beste leku baten ni, baina beste leku baten, eta uste hori polite da bai, norbere, ez dakit, punta danak ezagutzi. Una pregunta tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será la felicidad? ¿Cómo será? ¿Y cómo será la felicidad? Pam para para Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será la felicidad? Diskoa aterako zela aipatu zenuenetik, dagoeneko lehenengo aurkezpe datak seinalatuak zauden, eta dagoeneko hasi ziren sarrerak saltzen pausu izugarri batean, lehenengo bi emanaldiak leku oso importanteetan, Victor Eugena eta Bilboko Arriegan, eta sarrera guztiak agortutak, ez? Txarteltxoa eskegi zenuen bi horietan, sarrerik ez, eta ondoen etorri diren emanaldi askotan ere, agortu egin dira zuzenean ikusteko sarrerak, gauza handia bizi dugun garai hauetan ere, ez? Bai, eta dekoz alde oso on asko, baina alde txarrak be bai, diskorik urten ezanien Arriaga eta Victor Eugenia ixe osorik beteta zeuezen, eta nik oso hilabete kritiko bat pasaune ban, Arriaga baino lehen, hori, eta espada gustatzen, eta espada jentie zain egondan hori, eta naizta diskue gustatu ez badu gero zuzeneko bat emoten, heltzen dana maila batera edo deitu nahi oso moduen. Eta egon nintzen oso soratute, oso insoportable, eta ezagutu ninen edo zeinek esango dutzu insoportable egon nintzela. Eta gerora ja behin hori kendute, potolo bisek kendute ez, beste dana ja maldan bera lasai xau eta disfrutatzen joan ginen horretan, zoragarrixe da, jentie dator, baina ez dator bakarrik egotera, dator abestera, dana abesten da biela, dator dantza egitera, txalo egiten da de pillo bat, txalo. Ez dakit, nik
kontu piloa kontatzen dut estenatokixen, eta erantzuten nabe barre batekin, edo nire esaldixek amaitu, eta sentitzen naz oso babestue, oso errespetatue, eta usteot sorte handixedeko dela horretan. Zure belaunaldiko beste gazte asko bezala, sare sozialetan nahiko aktiba ikusten zaitugu, Instagramen, Facebooken eta horrelako saretan. Bertatik ez dura idazpenak botatzen dituzu, eguneko burutazioak, hausnarketa sakonago batzuk. Eta azken aldin irakurri nuen bat, zuzeneko kronika o kritika bati erantzunez ere ez. Nola jasotzituzu normalki kritikak onera izango dira nagusiki, baina txarrak ere badira, nola jasotzituzu horiek? Bai, badauz kritika batzuk dienak, ni beti izaten dut, kritika asko ez die realak. Badauz kritika oso onak, badakizunak ez dienak egixe. Ezer ez da hain ona, ez da hain bikaina eta ezer ez da hain txarra. Orduen saiatzenaz ez pekatzen ez alde batera ez bestera, ez txarra egin dut, ez ezin hobeto, ez da reala uste dut. Badauz kritika batzuk, mintzen zaituenak gehiago edo gitxiago, igual ez dielako hain positibuek edo badielako negatibok edo norbaiti ez jakolako gustau, zilegi, baina dauz kritika batzuk diela destruktibuek, doiena pertsona bat txikitzera, ez? Eta ez bakarrik pertsona bat, talde bat, eta errealitate bat deformatzen da biena, batez be gainera ni izen da neska gazte bat, oso kritika misogino bat irakurri neban, esate bazenak adibidez musikos que le han kontratado, ez? Zeran izango naz ni gai nire musikariak kontratatzeko. Eta horrek bai mintzen zaitu, beste modu batera, egon biezaren utzitaz, ostras, harrapatzen bazaitu momentu delikatu baten, igual ez ara urtetzen gehiago estenatoki batera. Eta uste dut horrekin kontu handi zeuki behar dela. Erantzukizun asko dekogula, gure adierazpen askatasunarekin, baina puntu bateraino, ez? Zenbaterainoko gara aske ikzeteko esan ezin dien hitz asko. Eta, desahogatzen naz, sare sozialetan eta erantzuten nabe eta babesten nabe eta Andoaineko kontzertuen adibidez justu izan zen kritika hori irakurri eta gero eta kontaun eban neuela insegura estenatoki baten gainean eta sentitzen nebala eta sentidu naben publiko hain gertu izan zela terapia absoluto bat eta horrekin kontu zauki behar dugu, zer esaten dugunak intze. Dana ez da, ezin da dana esan, ezin da edo zer esan. Erkizaro, plazer bat izan da zu bertatik eta gertutik ezagutzea, ikusten nola gozatzen duzun musik eginez eta zein ilusio duzun aurrera egiteko horrelakoak behar ditugu eta gainera ikustirik jendeak ere erantzuten ari dela zure disko honi, ederra benetan, plaster bat eta paraje eder honi begira, besterik gabe zorte hon aurrerako musika bidean, horrela jarraitzen badu, gauza handiak ingo dituzulako. Eskerrik asko zuei. Eta, bideon ikusiko gara. Horixe da. Izan ongi. Bai. Donostiako Koban taldeko 8 kideekin egin dut hitzordua argitaratu berri duten lehen diskoa ezagutzeko. Taldearen estudioko lehen emaitza Arrasateko Shot estudiotan grabatu izan da, Ander Barriuso soinu teknikariaren gidaritzapean, eta musikalki haize freskoa dakar gure musika eszenara. 11 kantuetan zehar, erritmo dantzagarri eta bihurriak nagusitzen dira. Kaleak ilun dira, egun argitu denetik euri bakar bat ere ez da geri, lehen kolore txuzena errautxetan gelditu da, lehen bizia zen hiri nekropolia. Lagun artean sortu zen Koban musika taldea. Lide eta Onintz izan ziren egitasmora batzen lehena. Gerora, kideak aldatzen eta gitzen joan dira, egungo 8 osatu arte. Kobanen hasi ginen Lide eta biok, aspaldite ginen lagunak eta ibiltzen ginen trikitisa jotzen, eskolan ikastolan eta
baina gero separatu ginean, bakoitza bere bidean musikala intzun, eta urte batzutara elkartu ginean, esan genuen, jo, ingo dugu zerbait, genekan biegogoa proiektu berri bat azteko. Bera musika beltza asko guztia ez zitzaion, kantatzezun da, ni trikitisakin pixkat negon, espertuta betikoa jotzeaz, eta hola hasi ginen kanta batzuk iten. Eta asteburu batean jo ginen Pirineotara, estitxukin eta beste lagun batzukin, jo nizkizuen goratzen naiz kantak eta gustatu zitzaizkizuen, eta esan zuna, korista izango naiz, ez? Bai, bueno, nik uste izan zela dena sobre la marcha, ez junginen sortzen hola, asmatzen junginean, eta momentu horretan ginean beste bi animatu ginenak, koro batzuk itea edo ahots batzuk sartzera, guai da, venga, guatzen jarraitzea, eta junginen hori ez, igual hitz egiten jende gehiagorekin, eta orduan ja sartzen, bueno, rol finkatuago batzuk edo... Bai, talde batzutan igual bilatzen dituzte musikariak, gu bilatu genitu lagunak, eta lagun horiek bilatu genuen gure funtzioa taldean, ez? Gero Eli etorri izan, berez korista izateko, baina pianoa jotzezunez bukatuzu pianista izaten, dena lagun talde bat osatu genuen, eta hor junginean Kobanen taldekideak biltzen. Eta zen igual inflexio puntu bat, ez, zela Joseba sartu zanean, igual, karo, porque guko baina arte, ordura arte ez genekien oso ondo nola nahi genuen ritmoa sartu genezkan abestiei edo sortuta zeuden abestiei, eta orduan zen betiko duda, ez, edo bateria bat sartu edo elektronikagoa egin, eta orduan, helik ezagutzen zuen Joseba, orduan Joseba etorri izan probatzea, eta gustatu zitzaigun, eta orduan hortikan ja sartu zen, eta estiloa igual pixkat gehiago markatu zuen. Musikalki elektroswing musika hildoan kokatu izan dute banda, baina hori baino askoz gehiago da Koban. Musikalki taldeak garatuz doa etengabean, erritmoetan, territorio berrietan murgilduz. Hasieran ez genekin ezer, eta ez tegu jakin orain arte uste. Ez dut uste Koban klasifikatu daitekenik elektroswing taldea bezala, azteko baditulako komponente batzuk, adibidez trikitisa bezalako instrumento bat o daukagun konposizioa taldean ez dela elektroswing talde batekoa. Eta hasi ginenean ere zen izan, guazen elektroswing talde bat ditea, guazen hau bitea, musika mota guztia ez dugu, hau sartuko diogu ez dakizer. Egia da elektronika sartzen momentu hortan ja definitzezula elektro zerbait izatera, bazeitala toke swinga, baina hori uste bidean iten juntzela eta gaur egun Koban edakan estiloa nahiko propioa da gauza batzutan, ez? Baina beste batetan igual hasieran 5 estilo diferenten hasten genituen, ez? Eta gero ere segun eta ze instrumentu sartzen juntziren eta ze pertsona eta ze taldekide horrekin juntzen pixkat markatzen. Hasieran Balkan esaten duten ere. Bai, hasieran Balkan pixkat ere, eske gure probatzen nahi ginean, zen helburu bat talde bat sortzea edo kontzertuak ematea, helburua zen bakarrik hor probatzen ibiltzea eta horrela atera zen. Elektronikak pisu handia du Koban taldearen kantuetan. Joseba arduratzen da horretaz, eta kantu asko bertatik abiatzen dira. Trikia, ahotsak eta elektronika dira taldearen ezaugarri nagusietako 3. Bai, uste benetako fusioa guztian artean orain lortzen nahi gehala, ez? Azkenean, orain bai eraikitzen dugu normalean, naizta ideia beste instrumento batekin egon basearen gainean eraikitzen goaz, orduan bai dauka logika bat. Joseba iritsi zanean esan genio, mira, kantak abedia, aber zeiten dutzun honen gainean. Eta bueno, hor batzutan guk notatzen dugu ez dagoela konexioa behar bezala. Eta gero ere, elektronika daukana da, basea izateaz gain ere, infinitoa dela posibilitateak ematen dizkigunak, ez? Eta hori da taldearen bereizgarri bat, musikaren bereizgarri bat, hori ez beste banda batean, beste formazio batean azkenean, egin dezakezuna zuk teknikoki, hor dago eta hori handu Ahotsetan eta hauen langintzan dago Koban taldearen beste bereizgarri bat. Ahots nagusi baten gainean, azpi ahotsen presentzia handia da. Hauen arteko jokoak ohiko koretatik haratago doazelarik. Bai, ez dakite, hasieratik, sortu zen modua ere pixkatola izan zen, ez? Abesti batzuk sortuta zeuden, melodia batzuk, eta ez dakit, igual ohituraz edo ni beti jartzen naiz bigarren ahots batzuk asmatzen, eta orduan hortik abiatuta, ikusi genuen polita gelditu zitekeela, eta gainera honintza eta Rakelek biek abesten dute, baina besteko oso forma desberdina dute orduan,
adibidez honintzaren ahots grabe horri ondo geltzaizkiola koro agudo batzuk, eta orduan hor hasi ginen ja, bi ahots sortzen, eta bai, ensaioak izaten dira, batzutan izan dira batez ere disko grabaziorako, koristak elkartu, eta zati honetan ze koro mota nahi ditugun, ze ritmo mota, zenbat ahotsetan ingo ditugun, eta diskoan ere bai, bakoitzak grabatu genituen, ez dakit 4-5 ahots, eta gero erabaki zein den hobe gelditzen dena, edo okerrago gelditzen dena, orduan bai, garrantzia ematen diogu gustatzen zaigulako, eta ez dakit, beti gabiltzalako ahotsak ateatzen. Koban taldeak dantza eta festa aldarrikatzen du bere emanaldietan. Ondo pasatzeko kantuak dira, baina aldarrikapenak ere badute toki. Festa eta aldarria elkar daitezkela aldarrikatuz. Aldak balantzan, zain mamitxua, kakerraren atxa, nosia martxan, armatiroku. Justo Kobanen daukana hori da, ez? Bihurri puntu hori eta Kobanen imaginario guztian eta sartzen den guztia uste hortik eraikita dagoela, ez? Aukera aukita enbeste jenderen aurrean mikrofono batekin zerbait esateko, guretzako ezinbestekoa da gauza betaz hitz egitea. Eta beti ere esaten zen hori, egir hortan edo ironiarekin askotan edo modu divertigarri batean, ez? Bizitza dramatikoa da batzutan, baina bueno, puntu honekin, ez? Bestela. Eta gero ere, borrokalari eta ez divertigarri izatea, nintzako ez da posible, errepikapena diren borroka kantuak badira gaztenan parodia bat ere, ez? Eta orduan hori divertigarri hori da berritasun bat, eta gure kasuan egin dugu dantzatik eta dantza aldarrikatzen, eta hori. Agertoki gainetik hasten da festa Koban taldean. Dantzaren aldarria musikarietatik hasten da, ikuslegoa erritmo jostariekin pozoinduz. Pixkat reziprokoa izaten da, Hala ere, divertigarria den musika bat jotzen dugu, orduan horrek zuzenen divertitzen gaitu, eta aparte gure taldean daukagun giroa ere oso atsegina da, eta orduan gogoekin jute gara normalean estenatokietara, beti. Orduan, ondo pasatzen dugu, eta erresa egitez dugu ondo pasatzea, baina oso garrantzitsua zaigu publikoaren erreakzioa. Eta zorte asko ekitzen ari gara eta publikoa oso ondo ari da erreakzionatzen, eta ikusten dugu publikoa oso ondo pasatzen ari dela, gure musikarekin, eta horrek asko animatzen gaitu, eta azkenean bihurtzen da festa bat publikoa eta taldeak parte hartzen duena. Gure musika estenara haize fresko ekarri du Koban taldeak. Azken garaitan gure txosnagunetan eta gune alternatiboetan nagusitu den musika tendentziaren aurrean, bestalako musiken aldeko aldarria eginez. Nik ere ez dituzte aldatu denik hainbeste sorkuntza, zentzortan, talde gehiago daudela, baizik eta aldatu dela eszena eta eszenaren kalidadea. Disko gehiago argitaratzen dira rock doinuetan eta beste incluso underground estiloetan, baina plazak eta plazen baldintzak asko aldatu dira, eta gaztetxe dituzten baldintzak, musika lokale dituzten baldintzak aldatu dira pilo bat, eta daudena da subentzionatutako jaiak, incluso txosnaguneak edo jaiguneak, eta hor gehien kuajatzen duen estiloa bada festarako, orduan monopolizatzen dute estilo jakin batzuk. Baina arazo ez dago sorkuntza batetik aldatzen ari denen ustez, baizik eta ze arazo dauden azkeneko urteetan politika kultura batzuk egiteko edo kultura antolatzeko.
Eta, bueno, alare zentzu hortan, nik uste ere bai, beste punto bat eskaintzen ari gara hor, eta, bueno, sortzen den ere, lehen aipatu duguna, ez, dantzarako eta festarako bestelako musikak ere egotea. Koban taldean emakumeen presentzia handia da. Lagun arteko taldea da honakoa, eta normaltasunez joan dira taldekideak batzen bertara. Erabakia baino, naturaltasunez emandako urrats bezala ikusten dute. Naturala izan da, bai. Sortu zanean naturaltasunez sortu zen, eta gero junginan konstiente izaten honek ze suposatzezun publikoari begira, eta orduan ere junginan gu konstiente izaten honek nola baiteko responsabilidade bat ematen zigula eszenatoki gainean, eta gu junginen garatzen ere, uste denok, kontzientzia zertzan emakume bat izate eszenatokia, nola hon estena, ze maskulinoa dan, ze importantea zen gure presentzia hor, ze karpen egiten genion borroka feministai, baina hasiera batean ez zen helburua. Hauzteguna izan zen, guretzako oso gordina den realidade bat hitzetan jartzea, porque hitz egiten duguna hor da, egunero emakumeok jasaten ditugun erasoez, edo incluso, egunero hiltzen gaitula, machismoak, orduan nola jarri hori hitzetan, hori kostatu zitzaigun bastante. Baina gero aldi berean beharrezko ikusi genuen. Eta momentu batean argi ikusi genuen abesti horrek gaien inguruan hitz egin bat zuela. Eta behin genuen hasieran lanketa pixka bat, ez kontzertu nahi genituen sartu letra horretan, eta nahiko serio hartu genuen letra bat izan zen, eta asko kostatu zena ateratzea laguntza pixka bat eduki genuen, batzuk hil ziren. Baina, oso pozik gaude emaitzarekin, egia esan, letra gordina da, realidadea den bezala, eta pixka saiatu ginen ere aldentzen abesti panfletarioetatik, esloganak errepikatzen dituzten abestietatik, eta benetan gure sentipenetatik ateratako testu bat izan zedila. Eta hori beharrezkoa ikusi genuen, atera zen behingoz, eta horrekin, eta orain asko gustatzen egun kanta da, eta kantatzen disfrutatzen dugun, jotzen disfrutatzen dugun abesti da. Azken boladan asko hitz egiten ari da emakumeek estenan duten presentziaz. Koban taldekoak ere, agertoki gainean egoteak duen indarraz jakitun dira. Erreferentziak sortu eta naturaltasunez aritzeak duen garrantziaz. Nik uste gure jarreran orain kontuan daukagula, denbora guztian. Gero ez da konstienteagoa geralako eta geroz eta esperientzia gehiago bizitzen ari geralako. Kalean gertatzen diren esperientzia horiek ere ikusten ari geralako eszenatokian erreproduzitzen direla. Eta horren aurrean gu ere, eraikitzen goaz eta izaera bat sortzen ere. Identifikatu ditugu ere erasoak publikotik gure garako, hasieran igual gurekiko lehen ez ginena kapazak edo ez genien garrantzirik ematen, hori ere gertatzen da, eszenatoki batean zaude, eta publikoan erasoak jasate dituzu gizonezko batzuen aldetikan, eta hori kostatu zaigu ere identifikatzea, onartzea, orain ja kapazak izan gera hasta aurre egiteko. Asko boteretzen gara gu ere. Asko boteretzen bai. Taldean gaudenetik ez, nik uste inoiz baina presenteago egun gai bat izan dela, eta inoiz baina gehiago reflexionatu dugu gaiaren inguruan, lehenagotik denok reflexionatu dugu beti, baina orain askoz ere modu esplizitoagoan, eta nik uste sentitzen dugun babesa handia dela, kolektibo feministan aldetikan, eta oso parte sentitzen gerala burruka horrena taldean egoteari esker, eta egin ditugu eszenatoki gainean daukagun proiektzioari esker. Gero ere, aurrekan justu komentatzen nuen gai honekin ere, zen jartzen dela eztabaidaren puntuan, taldeko emakumeak eta publikoan artean ereduak sortzea, baina arazoa ere ez dagoela hor, arazoa ez dago neskek ez dutela sortzen, arazoa da programatzailek daramatela ezekizen bat urte modu matxista batean antolatzen,
eta gizonezkoen kontzertuak soilik antolatzen. Bai, eta erronka dago hor, ez kuotatzu jartzea, baizik eta ustea programatzeari orain arte egon diren joerekin eta orain arte egon diren irizpideekin, ez? Eta hori da aldatu behar dena, ez? Eta horrek eskatuko luke aldatzea jai eredua, aldatzea kontzertuen tamainak eta aldatzea beste hainbat kontu. Erronka dagoela beste teilatu batzuetan.